Bazein behin Isabel Alkain izeneko neskato bat, txiki-txikitatik bidaiatzeko pasioa izan zuena. Animalien ganako ere interesa handia zuen. Handitzen joan zen ala, bere kabuz animaliak ikertzeari ekin zion, eta naturari buruz galdera asko egiten hasi zen bere buruari. 18 urte zituenean, karrera aukeratzeko garaia iritsi zen, eta amarekin hitz egitea buruatu zitzaion. Ama, nire karrera erabekitzeko garaia heldu da. Ni zientzietako irakasle izan nahi dut, baina ez dakit oso ideia ona ote den. Uste dut ideia egokena zu gustuko duzun egite dela. Irakasle izan nahi baduzu, aurrera. Eskerrik asko, ama, jada erabaki dut zientzietako irakaslea izango naiz. Ikasketak bukatu ondoren, lurgaineko animali zoragarriak behatzera ez zen mugatu nahi. Izan ere, urpeko animali bereziak gogoko zituen. Horregatik, urpekaritza titulua ateratzea erabaki zuen. Urpekaritza titulua atera ondoren, irakaskuntzan murgildu zen, Txingudi ikastolako irakasle bihurtuz. Bere umore eta lan egite onarekin ikaslei asko irakatsi zien, baina bere abenturazale munduan barneratzea erabaki zuen azkenean, bidai berezi bat eginez. Hurrengo egunean, hegazkina hartu eta Afrikarantz abiatu zen. Afrikara iristerakoan, bere maleta urdina handiaren bila joan zen. Australian zegoela konturatu zen. Ezin zuen sinistu, zer egingo zuen bere maleta gabe. Bere objektu guztiak bertan zeuden. Hori gertatu ondoren, beldurrez zegoen. Eta geratzen zitzaion diruarekin, barku txiki bat hartza saiatu zen. Baina bere poltsiko zabaletan eskua sartzerakoan, diru nahikoa ez zeukala ohartu zen. Bapatean, Isabelek bere gana zatozen gizon batzuk ikusi zituen. Gizon horiek oso batzuak ziren arren, gizon heldu gorputza eta aurpegia zuten. Soinean animalien larrua zuten eta lokatza zikinduta zeuden. Isabel segituan konturatu zen, Afrikako tribu txiki bat zela. Isabel bere gana abiatu zen, laguntza eske. Eta tribu kideak konturatu zirenez, Isabeleri harrera egin zioten. Tribuaren festa egunak iritsi ziren eta Hondarribiko alardean bizi zituen momentuak berpiztu zitzaizkion. Kantinera atera zen egunez gogoratuz, baina festa haiek zerbait ezberdina zuten. Emakumeek ere parte hartzeko eskubidea zuten eta ideia polita zela iruditu zitzaion. Festa janari tipikoak, dantza zoragarriak eta jendearen poza eta algarak zituen. Isabelentzat munduko festarik politenetako bat zen, alardea ahaztu gabe noski. Urteak pasarren, Afrikan egoera gogorrak pasatu behar zituen Isabel. Tribua utzi eta herrixka batera joan zen, eta jada aste batzuk zeramatzan bertan. Goiz hartan, egunera bezala, Delurekin okindegira joan zen. 20.000. Bertara iritsi eta horrelaxe izan zen bere elkarrezketa. Egun on Delu, gaur ere betiko eramango dut. 2 eta 2 arrautz bat mesedez. Bai, hementxe duzu. Bale Delu, mila esker. Aizu Isabel, favore bat eskatuko dizut. Bai, esan. Okindegi honetara berriz ez itzuli. Nola? Zergatik? Azken asteotan bezero goiena joaten ari zaizkit eta dena zure errua da. Beste okindegi batera joaten hasi dira. Eta hori nire errua da? Noski, hemengo zarelako, arraroi biratzen dizute. Lasai, ez naiz berriz hemendik itzuliko. Banoa, agur. Hilabete batzuk pasa zirenean, dirua lortu zuen, eta Australiarantz abiatu zen txalup. Hainbat irla bisitatu zituen, baina gehien gustatu zitzaiona Zelanda berria izan zen. Bidaian, hilabete batzuk pasa ondoren, Australiara iritsi zen, baina bere maleta Sydneyeko aireportuan zegoenez, bidaia luze bat egin behar zuela ohartu zen. Azkar batean, bidaiari ekin zion. Bidaia horretan, basoak zeharkatu, biziak garaitu eta desertuak gurutzatu zituen, beste gauz askoren artean. Isabelek maleta buruan zuenez asko urduditu zen, baina bidea jarraitu behar zuen. Gau iristera zegoenez, gaua pasatzeko leku seguru bat bilatu behar zuen. Baso ilunak eta zakarrak pasatu ondoren, Kanberrara iritsi zen.
Leku argitsua, koloretsua eta ederra iruditu zitzaion, oso pozik zegoen bertara iristegat. Kanberran jaiak zirenez eta naiz eta Isabel oso nekatua zegoen, bestak behatzera irten zen. Emakumeak eta gizonak parte hartzen zuten jaietan. Bertako jantzi tipikoekin elkarrekin dantzatzen jarduten zuten denbora gehiena. Isabel oso pozik zegoen Kanberrako jaietan, baina tristura handia ematen zion Hondarribin alako zerrez gertatzen. Hondarribin emakumeak soilik kantinera gisa ateratzeko eskubidea zuten. Bidaiarekin jarraitu zuen hurrengo egunean eta urrutian Sydneyko opera ikuste iruditu zitzaion. Lasterka atera zen poz handiarekin bere maleta hartzeko. Neke guztia joan zitzaion bapatean, eta indarra erritu balitz bezala sentitu zen Isabel. Oraindik ere zereginek garrantzitsuena falta zen. Zatirik onena, bere maleta bila joatea. Izugarrizko gogoak zituen bere maleta hartzeko, baina ezekien non zegoen aireportua eta hori jakita lortu behar. Hiria hartan galdetzen aritu ondoren aireportura iritsi zen. Azkenik maleta hartu eta hotel batean hospedatu zen. Oso sinplea zen eta ez egon jende asko. Hurrengo egunean ingurura ezagutzeko buelta bat ematea erabaki zuen. Katiuska jarri janaria hartu eta inguruan mugitzen abiatu zen. Prest nago abentura bitxi bat bizitzeko! Itxasorantz joatea erabaki zuen eta pixkanaka basoan sartzen joan zen. Oso iluna zegoen, ez zegoen ia argirik, baina soinu zarraro bat izan zen basoaren barnealderantz erakarri zuena. Hurbiltzen ari zen bitartean musika zela konturatu zen eta korrika gerturatu zen. Arbusto berde eta handi batzuen artean zeuden, jende mordo bat, neskak eta mutilak. Festak ziren eta neskak eta mutilak elkarrekin dantzan zebiltzan bertako dantzak eginez. Harrituta geratu zen oso polita iruditu zitzaion neskak eta mutilek elkar dantzan aritzea. Espektakulu guztia ikusi ondoren mugitzeko orduan iritsi zitzaion. Oh, darling. Basotik atera eta ur ikusten hasi zen, geroz eta bizitza gehiago zegoen bere inguruan. Hori dela eta bainatzea erabaki zuen, baina arrain asko zeuden uretan eta horregatik hurrengo egunean bueltatzea erabaki zuen. Hurrengo egunean gozaria ederra egin prestatu eta auto bat alokatzea erabaki zuen bere urpekaritzako materiala eraman ahal izateko. Ondoren inguruko jendeari galdetzen hasi zen. Hondartzara nola iritsi jakiteko. Barkatu, esango atzen idake nola iritsi naitekeen hemengo hondartza gertuenera? Bai, ados, nirekin etortzen bazara esango dizut. Non geratu gaiteke? Ondoko kafetegian, ados. Bai, eskerrik asko! Kafetegira iritsi eta informazio guztiak kontatu zion. Baina gaur ez joan, eguraldi txarra egiten du eta korronte indartsuak ere badaude hemen. Horixe esan zion kafetegiko gizonak. Isabelek ez zion kasurek egin eta arantza abiatu zen. Iristerakoan ez zen eguraldiaz ez da korronteaz konturatu eta uretara sartzeko prestatu zen. Bonbonak hartu aletak eta neoprenoa jantzi eta plast, uretara joan zen. Bat-batean, urazpian arrain espeze berezi eta distiratsu bat ikusi zuen. Liluratuta gehiago urperatu zen argazkiak atera nahian. Emozioz, beterik eta arriskua kontuan izan gabe. Uretan sartzean bere alau hartu zen itsasoko misterioaz. Hondararteak kolore biziko koralak eta alga berde luzeak mugitzen ziren korrontaren erritmoan. Zenbat eta beherago joan alda, orduen eta korronte indartsuak topatzen zituen. Hala ere, ez zion behar zen arreta jarri. Bat-batean, korronte bizi batek harrapatu zuen, eta ohartu zenerako berandu zen. Indarrez bultzatu zuen, harrien kontra. Zauri larri eta mingarriak eginez.
Pixkanaka konortea galtzen hasi zen. Dena dela, barnean gordeta zituen indar apurrak bilduz. Uretatik ateratzea lortu zuen konortea erabat galdu aurretik. Denbora pixka bat igaro ondoren, bat-batean, begiak ireki zituen ospitale batean. Han, erizain atsegin batek irribarrez esan zion. Lasai egon Isabel, zauriak larriak dira, baina ondo zaude. Hobe duzu hemen egun batzuk gelditzea sendatzeko. Eskerrik asko ni sendatzeagatik eta ondo zaintzeagatik nola eskertuko nizuke? Lasai, ez da ezer, nire lana egiten ari naiz. Bi egun igaro eta gero sendagileak alta eman zioten, eta Isabelek maleta prestatu zituen bueltako bidaia egiteko. À des reflets d'argent, la mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer. Hondarribiara itzuli zenean amuteko etxe txuri eta txiki batean jarri zen bizitzen, bere txakur beltzarekin eta bere katuarekin. Beti bere abentura polit eta interesgarri horiek amesten zituen. Hurrengo urtean Hondarribiko festa handian bere lagunekin alardean ateratzea erabaki zuen, eta oraingoan gizon eta emakumeak elkarrekin desfilatuko zuten azkenean. Lagun guztiek baietz esan zuten atzera begiratu gabe. Oraindik ez ziren konpainia bat eta arazo handiak izan zituzten, hala ere ez zuten atzera posorik eman. Oso pozik zeuden emakume asko apuntatzera bultzatu zituztelako. Arrakasta ospatzeko bidai bat antolatzea bururatu zitzai, eta alarde egunean ospatzen ari zela Isabele bomba hau bota zuen. Egiptora goaz! Zer esaten ari zara, Isabel? Hori! Nola joan nahi duzu Egiptora, hainbeste jendea balin bagara? Bai, ondo entzun duzue, Egiptora goaz lagun talde guztia hegazkinez. Eta han piramideak ez ditugu kanpotik bakarrik ikusiko. Zeren nahi duzu esan horrekin? Eguna iristean hegazkin handi batera igo eta Egiptorantz joan ziren. Iritsi zirenean lehenengo piramideak ikusi zituzten. Hotel batean ostatu hartu zuten eta handik piramiden eta esfingearen ikuspegiak zituzten. Hurrengo egunean piramideak bisitatzera joan ziren, bisita bukatu zenean Isabelek esan zuen. Guazin piramideen barrura. Denak harrituta geratu ziren, baina Isabelek oso animatuta zegoen, naiz eta besteak oso urduri egon. Beldurra ematen zian sartzea eta trampa batean hiltzeak. Hala ere, ibilbidea bukatzerakoan oso lasai sentitu ziren. Han egun batzuk pasa ondoren, Kaiora joan ziren eta festa bat ikusi zuten. Egipziar kulturakoa. Neskak eta mutilek parte hartzen zuten han ere, eta gure ikustean inoiz baino argiago pentsatu zuen Isabelek. Alardeak mistoa izan behar zuen erabat, bai ala bai. Herrira bueltatzean, alardeko konpainia sortzea erabaki zuten, Jaizkibel izenekoa. Konpainia, parekidea sortzeko hainbeste borrokatu ondoren azkenean lortu zuten eta. Ospatzeko denak festa bat egin zuten, festa handi bat. Oraindik Isabelek borrokan jarraitzen du Hondarribian alarde publikoa, parekide eta bakarra bultatzeko alarde guztietan esaldi hau esaten du. Emakumeak alardean lasai ateratzea lortuko dugu beste kultura askotan bezala. Ez dugu onartuko emakume bakar batek ere atera ezin izatea.